Olen zero etorri da zu ikustera. Eta hori oparitxo bat hartuko ezu, Urrutitik etorri naiz, zuet ikustera. Urrutitik, mentitik. Ikatza egin dut eta beste gauzakin etorri naiz Belengo Jesus ikustera. Eta zuk aurkitu zaituztet, hemen, nun, hemen txu. Ikatza bueno, ondo izan. Bueno, urruko arte, daten urte arte bizi bagea, etorriko gea. Hala, agur.